Asteburu hontan oinatin, lehenengo zuhaitz azoka eta gero zuhaitz eguna antolatu daue. Bertan, zuhaitzak erosteko, zein zuhaitzen inguruan barri gehiago egiteko aukeria egongo da. Eguraldiak lagun, jente asko berturatu da plazara. Bueno, zer modu zoi aguna? Ba, ondo, oso ondo. Eguraldiak lagun, jente asko berturatu da, ez? Bai, bastante gente dator, bai. Ze jente zeren bila etortzen da nolako egunetan? Bueno, ba, danetik apurot. Zagarra eta, bueno, ba, fruta eta danetik. Limoi eta danetik apurot. Tolako azokak aukera hona dia, saltzeko eta jente irakusteko zer egiten duzuen? Bai. Honek feriak bastante importanti di, bai. Bueno, hemen ikusi zego eta adi zuhaitzei, ez da egiz erosteko asmotan etorten zain. Ni nau behintzat ikusteko bakarrik etorri naiz. Kuriosia bultzaketan dago solako ekimenetan parte hartzera. Bai, gustatu itezat, natura mundua asko gustatzen zat eta ikusi jendet, bai. Beste urte batzutan ja erosteko aukeria egongo da, ala? Bueno, erosi izan dut lorak, landarak, fruta landara baino gehiago, erosi izan dut lorak. Zer moduzte jaguna? Bueno, astiro, a ber, ointe mobidut badan jentie. Bai. Bueno, ikusten du produktu pilatxoa gotula, ez da gizarra ekarri duzuen? Apurbet, danetarikoa ekarri dugu landarak, balkoietan depinitzeko eta gero arbolak. Gehiena dire arbolak. Lorak, fetxo honetan ze lora dia egokizek landatzeko, zentzu diak izan saltzen dianak? Loratan da, primulak, ziklamena, ranunkulue, anemona, tulipana, kolako gauze dire, oinzazoin saltzen direnak. Eta jende egin da interesa lorakiko baita? Bai, gero eta gehiago. Bai. Aurtengo berezilasunen bat aztertu programia da. A ber, esplikai jonozkoen zer dan aztertu? Beitu, aztertu Eusko Jaurlaritzatik datorren ingurumen heziketako programie da. Apurra eta aztertun helburu da, bai kostalde, bai ibai ingurutako eta basoetako naturgunetako heziketa eta ezagutza jendartera zabaltzie. Apurra bat kontzientzia sortzeko, ez? Azkenin gure ingurun naturalak zaintzeko. Hemen adiez tailer honetan dekogu burrate hasien bomba bat, bertako landariena, jentiek etxera eruteko, landatzeko eta aztertuko, hiru adarretan lan egiten dau, esan da moduen, kostalde ibaiak eta gero basoetako estuek, eta, kitak dekuz, materialak, ingurune bakoitzeko egoera ekologikoa apurrat aztertzeko. Orden, aztertu hori, ingurumen heziketa eta kontzientzia sortzeko programia da. Kontzientzia hori sortzea asmotan etorri zoinatira baita, ez? Bai, hori, zuhaitzen egunea aprobetsatuz, horregatik ekarri dugu gaur hasien bomba, landare dian, berlandaketa egiteko, ez? Azkenean gabiz ikusten ingurune hauetan landare dia gure ekintzen ondorioz galtzen da bilela, eta, holako erramitzen bidez, azkenean batez be txikiengan, kontzientzia sortze hori garrantzitsua da etorkizunerako. Eta zuhaitz azokaren ostian zuhaitz egunera jaugara. Aurten, natura eskolako kideak barrikuntza dekarri daue. Eta zuhaitzak landatu beharrian, herrixan barrena, zuhaitzen identifikazioa dekarri dozkue. Hemen gauzak Aimar hori bezagokin. Aimar, normalean zuhaitz landaketa bat izaten da, zeatik aurten planteamendu aldaketa? Urtetik urtera gabitz zailtasuna topaiken zuhaitzek landaketako orduan, herrigunia ja ez du ikusten lur zuhaitz egun batikeko monko eremu hundirik, eta orduan oin saiatu ginen salto batikia eta herrigunean izan biharrian udalan lurreta eta hola ikia,
baina kontuatu gabe bai, hortako denbora askoakin ibili gala, gero terreno asko txarrak dira, o igual desbrozauen bidea, aurretik lanketa handixoa gure daue. Orduan, pentsagoena da, aurten zela ez goen garbi ikusten, eikia zuhitz landaketa inbiharrian, zuhitzen identifikazioa. Familia asko ikusten ditugu, garrantzitsua zuhaitzen ezagutza hori transmitia berezik txikixenen artean. Bueno, orokorrean nik ustot garrantzitsuena dela, ez da ezagutza bea baino, bai ezagutza esan geke, baina ez da usetan izan umiak ja 4 urtekin zuhaitzen izenak ez dago izetan ikasi, baina bai nola baiteko kontaktua. Izan zuhaitzekin o izan oroar naturakin, Eta, hori da, onuratako bat hori da. Nola baita, familia gertueketan dianean, familiak oroar eta umia konkretuki kontaktu hori dakoia. Eta gero beste onura bada, ikin gabitzen lana, zatik izan be, inventaixo bat gabitzien, ez da bakarrik identifikazio utza, baizik eta lan zabalau da. Hortarako inaturalista aplikazioa proposatu duzu ez? Bai da, aplikazio bat, oin deskurri dugu bai, eta horrekin oso zehaztasun handuxekin hartzen dugu, erozein bizidun, eta gero egiten dauena bizidun horreri etaraxoen argazkisa, GPS bidez edo mapa baten kokatu, ez? Orduan, oin gure helburu izango litzake, oinatiko herri barruko zuhaitz bakoitza identifikau, eta aplikazio horren bidez kokatu nun dauen. Eta orduan, lan honekin aurrera jarraitu ezkero, eukiko eke mapa bat zeinetan agertuko litzatken oinati barruko zuhaitz bakoitza. Aurrera jarraiketa hortan, komentu oso sarreran bentzat, badakotzoi asmoa beste pauso baten muteko eta bestelako proiektu batzuk eroateko aurrera ez? Bai, ikusi bidabe bai, aurten ikusiko zela urtengo dan eguna, baina beste herri batzutan injaue eta gu ikusten du aukeria iteko identifikazio hau zeixo inezkeo eta herri mailako zuhaitzak bakoitza identifikau ezkeo, gero ez dakit aldaetara materiala, aldaetara liburutxo bat, zeinetan aherketan dan oinatiko barruko zuhaitz espeziak, baina bebai agertu leke zuhaitz horrein garrantzia eta hor badau lan bat ingekena eta ez bakarri zuhaitz egunean, baizik eta aplikazioan funtzionen dau denpora dana, orduan gaur familiak ikasten dauenean hau zela erabili, goiz ontatik kanpo denpora dana erabildeken aplikazioa da. Lehenengo topaudu hor dauen zuhaitz bat dala txikitsua eta identifikaudu eta guain bigarrena uste du identifikaudula. Eta zer moduz aplikazioakin? Ondo. Batzutan emuten dago aukera batzuk ez dako hilantza, hori bai. Poliki esku hartzen fain behako zai. Bai, lehenengo egiten duna da, lehenengo osuari argazkisa eta gero osto bat edi. Igual no es unos de los flores porque... Loreak agertu arren, akaso kontua ez dira loreak. Lore horiak direlako. Horko zuhaitz horren oso antzerakoa den bat aurkitu behar dugu. Borobil itxurako ostuduna. Como circulitos, hojas, sí. Eta uste du dala bigarren hau zatidako ostuak oso antzerakoak eta lora alda izan ez dakola ez talako garaiz eta hola. Me guztun zerbait identifikatu zuia ez? Bai, Gerezia erramua. Eta zelan jozue? Argazki batetara eta gero aplikaziotik jakin du Gerezia erramua zela. Eta hain gauzak izi identifikai bazmuna zabiltzai? Bai. Adibidez, hemendik ikusi duzu zerbait gure zuina behitu zer dan? Bai.